Bueno, arratsaldeon, gaur ekartzei zueten pelikula Korre Lola Korre da, bere gaztelerazko izenburuakin. Berez alemana da pelikula. Bueno, momentu hartan asko inpaktatu zidan, suspenseko pelikula bada. Izenburuak ondo esaten bezala, Korre Lola Korre, bada protagonista Lola, pelikula guztiak horreka pasatzeu, baina da pixkat beha jaikitza momentutik urrengo 20 minutuak nola bizitza ditun. Pelikula aurreka jutea, baina denbora guztian 20 minutu berdinak bizitzen neska gaixua edola. Dexente komertziala da, baina ez da ohiko pelikula bat, eta horregatik iruditzen zait jende asko ikusi beharko lukela irikitzeko pixkat nola itia dauden gauzak edo.